mutiko gaztea eta animalia laguntzaileak. Peio, mutiko gaztea, etxetik abiatu zen zakua bizkarrean, bisos eta ganibeta sakelan, etxalde batean mutil hartua izaiteko asmoarekin. Bidean, aurkitu zituen bele bat, arrano bat eta sinaurri bat zaldi hil baten gainean pausatuak. Peio galdatu zien, zer ari zarete hor? Erantzun zioten haragi hartarik jana izutela, baina etzekitela nundik has. Mutikoak ganibeta sakelatik atera zuen eta zaldia puskatu. Arranoak errantzion. Adiskidea, nik ere ene zerbitzuak eskaini nahi dizkizut. Sekula ene beharretan gertatzen baldin bazara, deina zazu eta sokorrituko zaitut. Beleak errantzion. Nik aldiz, nahi baldin baduzu, itxasoak edo ibaiak zeharkatzeko, airean eramanen zaitut. Sinaurriak errantzion. Eta sekula gorde nahi baldin baduzu, nik lagunduko zaitut. Entzunak entzunik, mutikoa aintzina joan zen. Amuaran kipi bat ikusi zuen lurrean, errekatik jauzian jalgia. Urrik almenduz, eskuan hartu zuen eta urera bota. Amuarainak errantzion, salbatu nauzu, egun batez ene edo ene lagunen beharretan baldin bazara, zure zerbitzuko izanen gara. Geroxeago, mutiko gaztea errege zegoen herrira heldu zen. Eta jauregian zerbitzari gisa hartu zuten. Zenbait egunen buruan, erregek jakin zuen itxasoaz bestaldean zeukan erresuman, herentsuge batek bere bidian aurkitzen zituen jende guziak irensten zituela. Erregek Peio deitu zuen. Gazte, izan adi ongi etorria, badiagu norbait indartsuren behar gorria. Erresuma suntsitzen ziguk erentsugiak. Sari ona ukanendikaren hiltzaileak. Gainera, eskainiko zioat alaba maitea, oso edera eta ontasunez betea. Munstroa gudukatuko dut, eta garaiturik ekarriko dizut, buruak mozturik. Berehala itxasbazterera joan zen. Baina nola egin bestaldera joaiteko? Txaluparik etzegoen? Hegalak beharko zituzkeen itxasoa zeharkatzeko. Orduan beleak errantzuen. Hemen naiz, zure onduan, jarzaitezene bizkar gainean. Eta hairatu ziren, uraz bestaldera, herentsugiaren ondora. Borroka ikaragarria hasi zen orduan. Dena odol, dena su, Peiok etzezaken munstroa garai, eta errantzuen. Beste adiskidea eskatu behar ziat laguntza. Hi, agano, haugi, entzunen eotoitza. Ez zaitezela beldur izan, lagunduko zaitut eta nola. Biak elkartuz gero, irabaziko dugu gerla. Eta hola gertatu zen. Herentsugiari zazpiburuak eta hegalak moztu zizkioten. Eta horrek, ikaragarriko oro batean azken hatxa bota zuen. Jende guzia pozik oiuka ari zen. Munstroa hildu, erresuma salbatua da! Munstroa hildu, erresuma salbatua da! Baina jauregiko bidean, bi gizoni txusia gertu zitzaizkion. Hilen augu eta erregeren txaria guk diago eskuratuko. Beharrik, sinaurria eskualdea hartan zen, bere laguntza eskainizion. Eta gure mutiko gaztia, mirakuluz bezala, bat-batean sinaurri bilakatu zen. Eta bestean bistatik desagertu.
Bi gizonak, espantuka, erregeren agurtzera joan ziren, sinetxarazi nahiz, berek zutela herentsugia bentzutu. Baina orduan Peio agertu zen, eta erregeri herentsugiaren 7 buruak erakutsi zizkion. Bi gizonen jokutria salatuz. Erregek bi gizonak urkarazi zituen. Peiori aldiz, hause ejan zion. Ene populuaren izenean esker mila. Ene alaba bakarra hire emaztea izan dadila. Printzesak orduan. Nek, gizon horrekin ezkondu beharko? Bizina izeno ez dut olakorik onartuko. Orain txeurera bota dutan eraztuna atzemanen duen gizona, hura izanen da bai hura ene senar kutxuna. Peio urari buruz otoizten hasi zen. Laster, amoarain charmanta, izan hadi galanta. Bila ezak eraztun baliosa, bila kanadin printzesaren esposa. Begira ezazu, hemen txeberean duzu. Zure altxorra izan bedi, printzesa zure esku dadin geldi. Peio loriaturik printzesaren gana joan zen. Eztea hau zuk urera bota duzun eraztuna? Zu zara zu bioz noblea, zinez jaunen jauna. Zurekin ezkonduko naiz, goazen aita erregeren gana. Historio hau kontatu dizuegu, guri handerek kontatu moduan. Hala izan, hala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.